Kaixo, nahi, gaurko bideoan tutorial bat ingo izuet. Printzipioz, nik uste ondo etorko zaiola hau gauza lasaiak egin nahitun jendeari, jendearekin interaktuatzeko, eta bueno, parte hartzeko orokorrean pentsatutako tresna bada, bale? Eta orain erakutsiko izuet nola funtzionatzen da. Agian, posibilea zuek hemen egotea hitz egiten ez, eta zaudete hitz egiten gai bati buruz, eta de repente, ba, nahi ez zue, norbaitek egindako galdera bat erantzun, ezakit, konsultorio baten, nahian, edo zaudete egiten, ezakit, edo zer gauza horrela, bale? Zorduan egin dezakezue, aleatorioak zango ya, osea, mezue ezkazurik egin, porque aleatorioak dira. Bale, orduan, enmezu bat agertzen da, bale? Eta ematen diozu, eta agertzen zaizu hor. Edo ematen diozu, eta agertzen zaizu, bale? Orduan, basikamente erakutsiko dizuet hau nola egiten den. Nola egin daiteke? Ba, jendearen mezuak agertzeko horla. Ainez bi kanal aleatoriotik hartzen jende asko daukatena, ba, pixka bat mezuak egoteko, bale? Orduan, ez egin kasurik mezuei, baina pixkat ideia da kontzeptua. Eta interesgarri irutzen zait, ba, bereziki nizerakit, ez? Okurritzen zait, ba, igual, jendeak galderak egiten ditu eta zuk erantzuna dituzu, pues, zait, imaginatu, arotzazea, ez? Eta igual diten zuzeneko bat, pues, arotza izateari buruz. Eta jendeak nahi izkizu galderak egin. Aizu, ba, nik hau nahi eta egin, ezakin nola egin. Zer egin daiteke? Ba, zuk hartuko zenuke komentarioa, jarriko zenuke pantailan, eta zuk erantzungo zenuke horri. Ba, irutzen zaite interesgarria dela. Bi modu daude egiteko, bale? Tresna berdinarekin, tresna berdina dauzka bi gauza, bat da aplikazioa eta bestea Chromen jarri behar dezun gauza bat. Firefoxen ez dago ofizialki. Osea, erakusten duten modu bat egiteko, baino gerta egiteke momenturen batean soporte gabe gelditzea. Baino dago modu bat, baino ofizialki Chromen dago, bale? Orduan, nik erakutsiko dizuet Chromen nola egiten den, eta gero nahi balin bat zuet jakintza zuet, pues dagoela aplikazio bat, ba, berdin egiten duna, bale? Orduan, hortera guaz. Txiringito montatzeko Social Stream Ninja erabili behar dugu, bale? Social Stream Ninjak Chromeko estentzioa duka, Windowseko aplikazio eta Macoseko aplikazioa duka. Orduan, ba, Chromeko egingo dut lehenengo, ematerakoan Chromekoari ja instalatzen, bueno, deskargatzen zaigu hau, bale, eta erauzi behar dugu, eta orduan, hemen daukagu elbidea baitare, nahi badugu, eta gero jumbargea Chrome extension zontara, bale? Hemen dago. Hemen hainbat gauzen behar dira. Lehenengo gauza da, developer mode aktibatzea. Bigarna, euki behar dugu erauzitak lehen deskargatutako karpeta, bale? Da, erauzitako karpetara sartu behar gara hemen. Kontuan hartu, erauzitako karpetaren barrura sartu behar gara, bale? Eta hor bai, eman bartzaio, hautatu karpetara. Eta orduan ja, aktibatuko zaigu hau. Orduan honeagoaz, eta hemen, ikusten dugu Social Stream Ninja, eman behar diogu botoi honi, eta ja, agertuko zaigu hemen panela. Lehenengo pausua da estentzioa aktibatzea. Eta horrein, bi link oso garrantzitsua aterako dira. Bat da, Social Stream Ninja streaming chat dokable eta feature chat overlay, bale? Orduan, lehenengo hau, hartuko dugu goikoa streaming chat eta jungo gea honea. Hemen panel moldagarriak jartzen duen erajumarrea eta navigatzailean panel pertsonalizatua. Orduan jarriko dut. Social Stream Ninja eta hemen pegatu. Eta agertzen da panel hau, bale? Orduan, panel honekin zer egin behar da, jarri behar da hemen. Vale. Orain, egin behar dugu beste linka.
feature chat overlay, bale? Hau kopiatzen dugu. Eta hemen ezberdina izango, hemen egin behar dugu navigatzaile bat. Hemen jarriko feature chat. Hemen kopiatuko dugu elbidea. Mila bat zeren doa gehi behar, mila laro gehi, kontrolatu dira OBS bidez, printzipioz ez da behar audioa, baino neri beti gustatzen zaite matea, eta horrela, ia kontrola bukat, eta listo. Bale, eta dago. Meko, ez gertatzen da, ez dauzkagu mezuak. Nola egin behar da, nola jasoko ditugu mezuak. Bueno, orain goaz hortara. YouTubera sartzen geha, eta YouTuben zuzenean eragoaz. Aleatoria izango da guztiz, eh? Bale, Ana Kremlin dago hemen, honi emango jo, eta bidez. Bale, eta hemen, ikuste dituzte hemen hiru puntuak. Hiru puntuei emanda irekitza eta leio berri batean eman behar diogu. Bale? Orain, joten balin bagea honea, hasiko gea ikusten nola ateratzen dian horko mezuak. Bale? Baino, gu oso Twitchekoa gea, orduan Twitchere erakutsiko izuet. Vale, pues Twitchen txiko karteraarenea jungo naiz, vale? Eta txiko karteran kanalean hemen ikusten izkinan behian jartzen du konfiguración del chat. Horri emanda agertuko zaigu hemen chat en ventana emergente, vale? Ateratzen da chata. Orain ja euskagu YouTube komentuak eta Leicester edukiko ditugu Twitche komentuak. Vale, orduan, ematen diogu... igual, hau, gehiago en barra. Bueno, hau ya, bakoitzak ikusi nahi un tamaina, vale? Ematen diogu, eta juten dia agertzen ikusten. Ja haude, hartuta, eta jun gaitezke nahi dugun asartzen. Hemen ikusten dezuen bezala. O sea, orain no oso aleatoria porque obviamente ez dia zuzen, o sea, ez dia nerea komentarioak. Orduan ezagite ez da zer nagon jartzen, ¿vale? Baño, no, joder. Baño nori. Eta bon hori. Bai. Jartzeko, kentzeko, ¿vale? Eta superrazkar esplikatuko dizuet baita ere aplikazio nola egiten den, ¿vale? Orduan, hau da aplikazioa. Kontuan hartu behar da, estentsiak aktibatu behar diala, eta hemen, adibidez, YouTube-en, ez? Egin behar dena da. Pues hori, izena jarri kanal batena, Twitch-en baitare jarrikoet, ba, pixkat, kopiatzagatik lehen egin detena, bale? Eta hemen daude activate eta activate, bale? Bi hauei eman bartzaie. Eta ja ateratzen da, ematen diozunean activate, ja ateratzen da hemen. Eta activate, eta hemen ere agertuko litzateke. Eta ja dago hartuta. Orduan orain zer egin behar da, ba, berdina. Social Stream Ninja ren hau da streaming chat, o sea que panel moldagarriak navigatzailea aplikatu hemen jarri eta bigarna pues hori feature chat hemen dago hemen ematen zaio eta egiten da navigatzailea.
kontrolatu dira obese bidez. Eta ja, printzipioz, eukiko genuke hori da. Eta, jazta. Orduan, ba, zuek ikusi, zeinekin sentitzen zaten erosoago. Neri agian aplikazioa erresagoa egiten zait, ba, bakarrikan izena jarri behar zuelako, eta jazta. Eta, pues, igual erresagoa egiten zait. Baina, bueno, biekin egiten dela berdina, bale, orduan. Gero, kontuan neuki, pues igual, hau ondiei egiten balin bazizu, pues jarri ezakezuela leio hau, igual txikiagoa, dakite. Hau da, pixka dimenta, eh? Bale, eta orduan, agian horrela jarri ezakezue. Hori ja da ikustea, bakoitzaren gustoak, segun, pues igual nahi balin bazizu zure kamera jarri, leleo kamera ikusi nun jarri edo dana lakoa, eta gero, pues, ze zati daukazu dugu txik, pues, hor sartu, bueno, en fin. Zertarako erabili egiteke hau? Pues, erabili egiteke adibidez, niri okurritzen zaite, okurritu zitzean, ba, Iruñek, Arkakusoketanik egin genuen zuzeneko bat, biok, oza, bi kanaletatik, ez? Eta orduan, adibidez hor, balio dezake bitxatak bateratzeko, kasu konkretu horretan. Baitare balio dezake, ba, lasai egoteko eta jendearen galderak erantzuten, ba, tipo, ezagit, rollo profesional batean balin bada, edo balin bada, nizerakit, imaginatu, harreman afektibo-seksualei buruz, ez? Eta orduan zuzaz erantzuten jendearen galderak, eta ulako gauzak oso baliagarri irutzen zait, oso, bueno, sustatu dezakela rollo bastante guapo bat, nik hau ikuste jota dibidez, askotan egiten ba, tutorial hauek ikasten dizkidan tipoari. Tutorial hauek ikasten dizkidan tipoak egiten ditu zuzenekoak, ba, kontatzen, ba, ze deskurritu, zaizzer, gaur itzen dugu soinuari buruz. Eta egiten du, ordu terdiko zuzenekoa soinuari buruz, eta juten da jendearen galderak erantzuten, eta bar. Baitare erabiltzen du berak pixkat fidelizaziorako bezala. Osa, tipo, hasieran hartzen du rato bat, eta egoten da saludatzen, pues idazten duen pertsona bakoitz, eta bar, ez, ba, pixkat, ei, ikusten zaituztet moduko batean. Ba, hau da guztia. Nik uste gauza bastante erabilgarria dela, simplea dela egiten, eta eman dezakela de xente, pues, txatari bizitzen eman aldiola, eta ordan, pues, gomendatzen dizuet probatzea, ezakit, gustatu bazizu utzi iruzkinetan, proposamena guaituzue, ba, tutorialak egiteko utzi iruzkinetan, nahi dezuena, feedback positiva ongi etorri izango da, feedback ez horren positiva, bueno, en fin, hori, trasteatzeko, ikasteko, ezagutza partekatzeko, eta guazen denun artean, sarea euskaraz ere bizigarriagoa egiten. Hale ba, hurrengo arte.